Urriaren 6an egingo da Galtzaundi Euskara taldeak antolatzen duen Sormenetik ekimenaren 6. saioa. Oraingoan Izaro Andres abeslari maiabiarra izango da protagonista. Orain arteko bere oholtza gaineko ibilbideaz hitz egingo du. Horren atzean dagoen sormen prozesuaz eta horra iritsi arteko bidea ere errepasatuko ditu. Gonbidatu nagusi etorriko dana izango da Izaro Andres. Gaurkotasun handiko emakumea, abeslari eta konpositorea, eta bereekin batera aituko dira osatzen saioa Xabier Zeberio, Garazi Esnaola eta elkarrizketa bideratuko duna Mirian Arandia. Lauen artean eskainiko dugute ordu bete inguruko saioa, bai esan bezala, barruko Izaroren lana, barrutik ezagutzeko eta ez gelditzeko bakarrikan estenatokian abesten duen hori jasotzeko baizik eta kanporatzen duen horren atzeko lan horrek hori ezagutzeko, horren atzian zer dagoen ezagutzeko. Gonbidapena luzatzen dugu, larunbat honetarako, urriak 6 izango da, 12:00 hasiko da saioa, hemen Zerkausi azpian takek duen lokalean, Oria ibaiaren ertzean, eta bai euskaltzale, kulturzale, izarozale, eta gainerako gonbidatuak ikusi entzun eta elkar banatzeko momentuaz gozatzeko.